Donostian Gipuzkoako mitin nagusia egin du EAJak. Inigo Urkulluk esan du Bildurekin Gipuzkoa atzera doala. Eta ondo dago gugana etortzea. Baita gure boto emaileak ez direnak ere, ondo dago. Baina nork eskatu behar dizkie kontuak Gipuzkoak diren agintariei. Boto emaileek eskatu behar dizkiete kontuak. Joseba Agibar Gipuzkoako zerrendaburuaren ustez, EAJak estatutu berriarekin eta kontsultaren legearekin egindako bidea jorratzen ari da gaur euskal gizartea. Ezker Abertzalea beste alde batera begira bere borrokan egon den bitartean. Eusko Alderdi Jeltzaleak da baita ere Eusko Alkartasuna eta Ezker Batuak jarri genuen bidea, eta bide hortatik dijoa herri hau, eta herri honen gidaritza horretan, nabarmen, momentu honetan, jakinda nora goazen eta herritarrei zer eskaintzen diogun dago Eusko Alderdi Jeltzalea. Ez dago beste ino. EAJaren ustez, Bilduk iraultzaren eta inposizioaren bidetik jarraitzen du. Mendizorrozan Gasteizen Patxi López hautagaiaren inguruan gobernuan sailburu izandakoak eta Alfredo Pérez Rubalcaba bildu dira. Bazterkeriarik eta murrizketarik gabeko eredua aldarrikatu duan. Defendatzen dudana, inorez bazterrean utzi. Guztiok batera irten, indarrak batu eta zerbitzu publikoak mantendu guztiei alegina eskatuz. Euskadik krisiari era duinean erantzun dio, aulenak babestuz eta elkarbizitza bermatuz. Hori sozialisten lorpena izan dela esan du Alderdi Sozialistako idazkari nagusiak, Alfredo Pérez Rubalcabak. Cuando aquí gobernaba un socialista. Bestela urte Zajurianean egoteko botoa eskatu du Gasteizen eta baita Irunen ere. Irunen esan du EAJak Gipuzkoa saldu egin duela. Bilduren esku utzi duela gero mesede horren truke legebiltzarrean ordaina jasotzeko. Alderdi Jeltzaleak Bilduri oparitu dio Gipuzkoako foru aldundia, baina ez da doainik izango. Donostian Maria Dolores de Cospedalek esan du Alderdi Popularra dela Euskadin Konstituzioa eta Gernikako estatutua zintzo defendatzen dituen bakarra. Alderdi Sozialista noraezean baitabil. Antonio Basagoiti lehendakari gaiak adierazi du Euskadi plural nahi duela. Gizarte anitza gara, guztion kemena eta lanari esker. Hasi den gizartea. Euskadiren aurrerapena bizkareta beso askoren bitartez egindako lanaren frutua da. Basagoitiren esanetan Eusko Alderdi Jeltzaleak independentzia aldarrikatuko du eta horrela ezin izango dira herritar guztiak normal bizi Euskadin. EH Bilduk argi du osasungintza ezin dela gutxi batzuen esku egon eta guztiona izan dadin lan egingo du. Euskal Herria Bilduk osasun zerbitzu publikoak, unibertsalak eta kalitatezkoak sustatuko ditu. Pertsona guztiei zabalik jatorriari begiratu gabe. Privatizazioen aurka agertu da Oskar Matute, besteak beste lanpostuak murrizten direlako eta Bekeko ekitaldi jendetsu ere izan du gogoan. El clamor que ayer se vivió en el Bec va a ser trasladado y estamos convencidos a las urnas el día 21. Atzo Bekek erakutsi zuen ilusioa urriaren 21ean islatuko dela dio eta horrela herri honek behar dituen burujabetza eta duintasuna lortuko dituela. Este pueblo tiene desde hace ya muchísimos siglos. Ezker Irekiaren babesa jaso du Ezker Batuak eta kritika zorrotza egin dio Patxi Lópezi Popularrekin gobernatzeaketik murrizketak indarrean jarriz. Beraz, hau ez bada zure nahia, bozkatu Ezker Batua berdeak. Urriaren 21 gizartearen haserrea erakutsiko dugu, krisiaren eta gizartearen ebaketen arduradunei botu bat bez emanez. UPyDren mitin nagusia Gasteizen, bertan Rosa Diezek EH Bildu legez kanpo uzteko eskatu du eta Gorka Maneiro konstituzionalismoa aldarrikatu du. Nik uste dut garbi geratu dela azkeneko urte hauetan, UPyD alternatiba konstituzionalista bakarra dela eta abertzaletasunari alternatiba bakarra dela. Eko Berdeek Iniciativa per Catalunya alderdiaren babesa jaso dute Gasteizen. El apoyo que traigo desde Iniciativa per Catalunya Verds es el apoyo a nuestra formación hermana. Estamos afrontando de la misma manera la crisis económica y social y el tema del encaje de nuestros países, de nuestras sociedades en el marco estatal español. Eko eta ICV bat datoz krisi ekonomikoari atera bide jasangarria eman berzaio.